Masterchia, bi. Masterchia, bi. Bibi, Zak. Bueno, bigarren saioa, jarraitzen dugu leku berdinean, bigarren denboraldiaren bigarren kapitulua, eta aurreko astean komentatu genuen, ez bali moduzu ikusi atala ikusi, aurreko astean komentatu genuen nola, ongo ginen adi, badagolako alako pertsonai berri bat gure podcastean dela Gorotz Tiaga. Harrapatu du gure Foser. Foser ezin da etorri harrapatu delako Gorotz Tiagak. Gastroenteritiza, gora urtxo berria eta gora gaixotasunak azkenean, denok amaituko du gaixorik egoten urri honetan. COVID-20, COVID-20. A ver, Foserren kasuan baita nahiko normala da, horrela tripako mina izatea edo kagalera izatea. Ja, da bastante Email kakatia da. Bastante kakat. Gutxertu du, Bai, eta petit LK6. Defentsak dauka... Petit suiz asko, nahiko asko. Bueno, Petit suiz bai, Timel, defentsak. orduan, jarrituko formatu berdinarekin, bai? Laburtxoagoak, espazioa argitxuago batea, no seke. Eta bueno, ni ikasteko komentatu nahi nuen asteburuan egin duan kontutxoa. Asteburuan ostiralean joan Osea, nintzen, barkatu, azten zara, zure movida komentatzen, galdetu gabe. baina Ea, gero zer galdetuko moduz. nuelako. Baina, zer moduz astea? Zein duzu, ni hostian egon nintzen ez dakit ze kontzertu da. Bueno, baina laburtzeko pixate. Txiko. Bestela formatu berdi, egia da, ez. Keres más pijo más klinke, jarritu behar dugu gure estrukturarekin. Zelan asteburua, chavales? Oso, ondo. Ze moduzu, Jon? Ez, zelan Aimar. Ni, bueno, nahiko... Zuzera kinkotze formala. aitzela. Ez. Nahiko formala, egon naiz hemen, laudion. Ez nahi egon, ez da kinkotezen, ez da Bilbon, ez da kontxertak ikusten, hemen laudion. Bueno, Lasai, nik bai ikusi lasai, bada lasai. kontzertu bat. Aitorrek baita ikusi du kontzertu bat, baina gero komentatuko du, supongo. Ni egon nintzen, ostiralean, Jimmy Jazzen, Bilboko lagun batzuekin. Jimmy Jazz! Ikusten Solo 3 rock. kontzertu. Testarudes, grupazo, reinas absolutas, jasan, egin zutela kriston esfortzua, jo zutelako lehengo Gasteizen, eta gero joan zirelako zuzenean Durangoko jaietara. Gero, potato, desenterratu dute hildakoa. Desenterratu? Potato hila zegoelako, horren dela... Desenterratu. Ni uste dut pasan urtean edo duela 2 urte ikusi nituen Gasteizeko jaietan. Bai, baina nik uste dut Malakesen abestiaren ondoren hasi direla pixka mugitzen gehiago, baina... Eta hildako eta hitz egiten, Batmanez, klasikazo, absoluto, eska zaharrarena. De hecho, uste dut dela Ingalaterrako bigarren eska generazioko taldeetako bat, Madness eta halako taldeekin, baina bastante txulo, gainera nik dituen asko entzunda, atera zitzaidan, pues hori jo, etorriko gara klasiko hauek ikustera, etorriko zara zu ikusten, entzun dituen pixka eta bestiak, pues igual egon nintzele lehengo filan. Bideoak nahi bali maitu ikusi daude Berbit Channelen, mitiko Berbit Channel. Zein channel? YouTubeko kanal bat da, Berbit. Berbit. Pilo bat daudela kontzertuen zuzeneko bideo askorena, baina bueno, ekarriko Baina dugu, bengoak. bai, euskaldunak dira uste dut. Eta, guapísimo, egia esan asko gomendatzen dudan da. Gainera uste dut, orain nagoela puntu batean, ez dut zertan eskutatu, nago medikatzen nire burua, hilea azkar erortzen ari zaidalako, orduan nago aminoxidil bortubo, eta erabaki duana da, funtzionatzen dit, eta hilea berreskuratzen dut, edo, entzuten dut Batmaners eta egiten naiz. Eta orain ja, Skincare. rolean sartuko zara, ja, tope. Orain ja roleplaya nago egiten, orduan, urrengo igual dortzen naiz, alako kandora batekin, Tirantekin eta... Bai, horiek ez bali mau funtzionatzen minoxidila. Aitor, zelan zure kontzertua? Nahiko ondo, egon nintzen Ugau Mirabaiesen ikusten dena taldea, ondarrutik, ja aurreko denboraldian komentatu genuen, dena taldea, ekarri nuen vinilo eta guzti. Bandaza. Baina, bi talde joko zuten, dena eta uste dut Ugauko beste talde bat, ez dugu gogoratzen izena, eta ez zuten jo. Azte zen behatziterritan, gueldu ginen 10 gutxitan, han ez zegoen inor jotzen, jo zuen denak, eta amaitu zen. Ezagutzen dugu beste talderik Ugaukoa? Boz eta aparte? Boz Ugaukoak, dira. Hau, behatuko dut, Orozko, bai, karo. hau behatuko dut, Garazi. Está feo. Bale, Garazi ezagutzen dugula, baina taldea berez. Bar Claudioko taldea da? Bueno, hori. Eta hori, komentatzeko gutxi, betiko moduan, konzertazo. Zeinke deitzen da beste... Zeinke. Zeinke. Eta zenba disko ditu denak? Bakarrik bata? Ah, bale.
Ekarri genuen Hiru aurreko LP. denboraldian, Bai, ezta? bat. Hori zen nola zen, hirugarrena. Hirugarrena zen. nola zen diskaren izena? Anabasa. Anabasa. Bai. Erosi zenuen merch gehiago? Bai, erosi nuen kamiseta bat. Vale. Ez daukat hemen erakusteko, baina da oso guapo, dauka dena jarrita, baina ziriliko letren atzerago Guapo, da oso guapo. Rollo post-punk. Bai, eta Bai, dauka muy hemen guapo, muy guapo. como ez dakite obra bat nola ditzen dira itxasoetan dauden rompeolas, euskaraz nola esan da, bai. olako Olatu Egia esan, apurle. Olatu apurle. Nik ez da. Egia esan. diskoan asko esaten dute, Tortzen izai burkula itxas labar, baina nik uste dut ez ez. dela. Labarra berez naturala delako. Baina, bueno. Diskan aipatzen dute asko, ze uste dutela zer metaforiko, como lekusu seguru baten moduan hitz egiten dute, betoizko kaia. Betoizko kaia zen polita. Bai. Da Jo, oso justo metaforikoa. baita rollo hori dukotenak Briz taldea. Mhm. Nik ikusi nituen behin kontzertuan, eta un rollo muy guapo, telebista zahar batekin, no sé qué, estática, como muy... Zelan gustatzen zaizkigun horrelako muy viejo. frikadak, Bai, zaizkigun pilo bat. Bai, muy viejero. Nik uste dut garela target hori, edo. Bueno, a ver, Nik uste dut, aber denbora geldiaren amaieran, amaitzen dugu izaten. begira. Postpunkeroa, Kaimustur, Bustur, Olatu Horma. Uinurrategi, Olatu Olatu Horma. Horma. Uinurrategi, me quedo con eso. Malecón, Uinurrategi. zudiko Malecón. Aber amaitzen dugu urtearen amaieran izaten postpunkeroa, eskintza da eta performative maila. Ez zara lehenengo pertsona ditzen neuena performative Ez que mail. ikusten nuen aurrekoan deskripzio esan nuen, joder. Badakit aitorrez dela, ez du egiten nahita itxura ona sortzeko, baizik eta naturalki aten ez zaiola gustu hori. Baina egia da, dela, jazten duen klitxe bat, baina egia esan aitorrek jazten du oso ondo. Ligatzeko egiten, ez du ligatzen. Ez ait ondo ateratzen orduan. Bueno, duela gutxi egin dira nahiko famatu hori performative maileko Hori. memeak eta hori egiten coño, egotzen da Coño. competiciones, ¿sabes? Bai. Competiciones. Estatu batuetan eta. Bai, Eta jendea geratzen da, pues viniloekin, ez? nik ez da. Viniloekin edo arropa bereziekin en plan, Ekartzen dugu urrengo gunerako, ez analisi lo bat que sea. bideoiena. estaría guapo. Bai. Nik ikusi dut justo gaur, etortzen ari nintzen bitartean, Babazorras podcasteko klip bat, esan dutela zein den Gasteizeko performative mailaren Bueno, egin dezako analisi. hori bai. Laudioko performative maila, Bai. ba, oso ondo. Orduan, gaur zer daukagu komentatzeko, Baitor? Zelan Eh, jarriko dugu podcastarekin? Karre dut, gainera izkutatu du ze da tretzo moduan, baina liburu honi buruz hitz egitera nator. Bisita, Mikel Pagadizabalen bisita. Zautu zu Mikel Pagadi? Ez. Osea, Guaz, herri txiki inferno handiko aurkezlea. vale. Edo, guaz emankiko bai. aktore eta gidoilari izan zena. Euskal humoregintzako gidoigile hobenetariko bat ez baldin bada. Ez que ni zenentzako oso txarra naiz, Tiponen aurpegia eta liburuaren portada hau da. Erosi nuen aurreko urtean Durangoko azokan, eta irakurri dut orain, aurreko hilabetean. Guapo. Eta ez da nik espero nuena, baina vamos, sorpresa handi bat izan da, Pek. eta asko gomendatzen dut. Basikamente sinopsia azkar bat. NASAn detetatzen dute espaziontzi bat, erortzen dela, eta alarma asko, ze lehenengo espaziontzia, lehenengo kontaktua, eta kontrolatzen direnean ez dela eroriko estatu batuetan, esate dute, orduan, abisatu, nor eroriko da, Espainian, abisatu Espainian, hala. Eta erortzen da Gipuzkoako herri txiki baten. Eta ze motako alienak dira? Los Winus edo? Edo los No Gustus? spoilerik gabe. Joder. Eta basikamente da Los Winus. liburuak hitz egiten du nola euskal gizarteak nola gestionatzen duen alien hauen etorrera eta kontaktua eta hori guztia. Umore askorekin, umore oso guazemankero, Osea, básicamente da 20. mendean maketoa etortzen ziren bezala, ¿no? En plan, rollo.
Alienak, pues maketo. Lo vale, mismo, bai. baina gaurkotasuna. Bueno, Gaurkotasuna ematen. berriz ere, no spoilers. Vale, Ez dut ezer esango. baina nik eskatu dizu liburu aurrengo. Eskatu diazu. Eta ni ere eskaini dizut, osea, oso gomendatuta. Ez, benetan, uste dualako, Mikel Pagadik eta Guazemankeko inguruak sortu zuen umore hori izan dela, behintzat, euskarazko umorea egiten dugun artean, bueno, ez dakit nik egiten duan, edo bez. Baina umore Sartu da konkretu bat saku ez, barruan, baina dinot, osea, sortu zituela referente batzuk, guk umorea erabilializateko gizartean. Bai, Osea, ez claro. dut esaten ja umore egilea zaren edo ez. Baizik eta zure lagun artean, dauzkazula referentzia batzuk ez direla estatu mailakoak, baizik eta dira, hemengoak. Bale oso gipuzkoanak direla. Jo, bai, Oso umore gipuzkoarra. Eta gero sortze ditu mustruak, que dicen Zatzaizkit. Ido ala esta. Bai, laudioko ume bat, que dice Zatzaizkit. Mitiko. bakarrik egiten duzu ikas txistak egiteko, Bai. Eta hori. Eta oinatik egon zara, baita, ezta? Oinatik egon nintzen, baina besterik gabe, kuadrian, momentu pertsonal batean, Kasterako ekarriko ez duan momentu batean. Beste momentu batean. Zeran oinatiarrak? Ondo, betiko moduan, berein saltxan, ambiente asko herrian, Zu Gipuzkoan egon da zaude zerretan konkretuki? Joder. Gipuzkoan. Ja, bota dut Hasi. Gipuzkoatik, bota dut oinatira, eta oinatitik aldetuk izu zuria bestela nindu. Bueno, egon nintzen behin, arrasaten mendian. Ondo, Vale. Baina herriko Keleko. jendearekin, zero. ez asko, es que Badakizu nore egon Gipuzkoan, den, sin más. orain mendia hitz egiten duzula, badakizu nore egon den asteburu honetan mendian eta Aiaraldean? No. Itxinan egon da esploraziones txomin. Bai. Serio? Ez dakit ze espeleologia kontu egiten ikusteko alako labarretan zeuden. Pues osea, ez naiz konturatu, la verdad. Sin más, komentario bezala. Bai. Eta hori, oso ondo, Aitor, ekarri duzun orduan, bisita. Gomendatuta, aurtengo Durangoko azokan seguramente pues, egongo da salgai, erosi. Ze zurekin ere komentatu dut askotan, gaur egun euskal kultura eta euskal liburuak beti bombo gehien dutenak dira super sakonak, metaforikoak eta serioak. Bai. Eta hau, pues, humorezkoa eta uste dut haize bolada fresko bat da euskal kulturarako. Uste dut. Jon, ez zuzendu, jo que se, esan dut, ulertu nauz, listo, ya está. A ver. Es que gaur justo euskaltegian komentatu Zerraren Pagazak ikusten polizia. duela, eta gustatu zitzaio aurreko kapitulua, baina izan dut, ostia, Pagazak ikusten baldin badu, eta Pagazak daukan traiarekin zuzentzeko alako kontuak, bere lana delako. Ja. A ver, Baina guk egiten dugu euskara itxusiaren apologia. Zelau jok, euskara propio bat dauka, Gure eta euskara. propio baldin bada, gure euskara. Bai, Orduan bai, ez dugu zuzendu behar. Gure euskalkia. Bakoitzak bere errola uki dezala. Oso ondo. Aimar, Bueno. zuk zer garri duzu? Nekarri dut, ja, hiru gizon izan da, bueno, Josirrekin lau, beste gizon baten musika, ekarri dut gaur, por si acaso. Baina, bueno, justu gizon honek egiten duena bere abestietan, edo bere abesti askotan da, gizontasunaren kritika handi bat. bai. Eta ez dakit, ez da kritika sumea, ez da, sakona eta muy guapo. Eta badoka baita un estilo muy guapo. Osea, Vale. Deskribatu beraren pixka. estila, bakarrik. Bueno, tipua da Jordi Grip, hortik daukagu argazki bat, Jordi Gripena, ikusteko, bueno, zelako tipua den, bale? Vale. Hor dago, lebitatzen. Eta fuerte, Lebitatzen ez baina, bale. Majete. Tipo hau, bueno, egon zen Black Midi bandan, ez dakit ezagutzen duzuen, Black Midi. Ez, entzuna bai, baina zuek komentatu duzuelako. 2017 eta 2024 arte, pasain urtera arte egon ziren aktibo, eta orain daude, bueno, pausa batean. Eta orain badauka bere bakarkako proiektu bat, dela Jordi Grip, izinarekin, bere izanarekin. oso kurratuta, Bai, oso kurratuta, bai. Marketing lan handia egon da horren atzen. Eta Zorionak bueno, Jordi Grip. lehen egiten zuten musika, zein pizkat rock progresiboa edo math rock estilokoa, baina Jarri alako parekotasun bat. Osa, zein banda antzeko bat. Ez que barkatu, Herrian edo estatu mailan dago alako antzekorik. barkatu Pues bai, parentesi baina- bat, ez que pentsatu dut, Jordi Grip, en plan, da de Castelldefels. Al Jordi. El Jordi. Ah, vale, Jordi de Jordi. Al Jordi. Jordi de El Jordi. Jordi. Bai.
Bai, idazten da Eh, Geordie. Joder, uste nuen Bai. rock progresivo. Bai, bai. Sin más. Hori, pues, ez dakit, estatu mailan edo, ez Mhm. dakit, zein Esan duzulako rock zein progresivo eta ez talde- dakit. Es que no se me viene, oraintxe bertan, la verdad. Vale, vale. Baina, bueno, da como más rock, ez dakit ezagutzen duzuen Ez, generoa egia edo... esan. Ni bai, Bai, ez da. Pues eso, riff oso komplexuak. komplexuak y como forzados edo, ez dakit. Konpas guztiak daude en 13 bider lau. Baita hori, konpasak nahazten eta como musikarekin eta como justo ez dakit, solfeoarekin edo, mítico solfeo de... Mítico solfeo, Mítico tío. solfeo, pues Mítico. solfeoarekin Mítico como solfeo. Zuatez joaten zara solfeo complexo. vale. la muza musikaltegira, no, zean da, la da Sulfita ni joan nintzen. Zean ditzen ze la andaluze Edo musikaltegira. Gita, ¿Eh? baita. Irantzu zuaitzakoarekin, que te se llama solfeo, buah. Pues da como súper científico edo. Horregatik deitzen da mazro. Igual bandarik ezagunena da Tool. Ah, vale, bai. Famatuak direla, besteak beste, egitagatik beste bat, konpasa da Fibonacciren sekuentzia eta. Es que Da, una locura. muy fricada. Muy Bai, fricada. bai, bai. Afrika. Eta baita, bera, King Krul, o sea, no, King Krul ez. King King Cofres de Ayuso. Nola ditzen zen tipo hau. King Gizzard and the Lizard Wizard. King Hori? Krul, bai, Hostia, King Krul, da. King Kroll. Mitiko... Bai, Donkey Kongeko gaiztoa. Schizoid Man. Baina King Kroll. Abestia, Anuntxoren abestia. King Crimson. King Kroll da Donkey Kongeko villanoa, King tío. Crimson, bai, joder, King Crimson. Pues King Crimson da más rock baita. Joder, bai. De hecho, vinilotako bat ekarri nuena behin izan zen King Crimsonena. Etxean dauzkat. Igual bai, bigarren Bai, baina nik uste Tool ere bai ekarri denuela, eta, baina, bueno, bai. Bueno, da como más rock estiloa, baina oso kreatiboa, oso jazzero. Osa, nik zerbait eta klasifikatuko banu, izango zen jazz estiloa. Vale. Jazz, baina fusion, azkenean rock influentzia asko, muy loko, vale? Bai. Baina hori. Eta, bueno, Black Midi orain pausan dago. Vale. Pasaren urtean pausan utzi zuten. Eta, bueno, Black Midiren abestirik guztokoena niretzako, Welcome to Hell da. Eta Welcome to Hell egiten du kritika, gudaren kritika edo kultura militarraren kritika nahiko guapoa. Estatu batuarrak dira? Pues ni idea, la verdad. Bueno, lotzeko. Estatu batuarrak bat diren edo erresuma batuak. Baina, hori, egiten du kritika muy guapa, eta baita, hori lotzeko baita guda eta kultura militarra, egiten du baita maskulinitatearen, osea, como botere maskulinoari botere maskulinoari kritika bat. Eta, bueno, hemendik ekarri ditut, bueno, abesti horren, a ver. Nola ditzen ziren? Jordi Shore. Black Midi. Jordi Shore. Adibidez, Ez, Britania, bai, eso nada. Estaba kultura militarra. Baina, bueno, sin más. Londresekoak. Ez da esaten ze kultura militarra, baina, bueno, segurazki da, azkenean famatu da estatu batu barran. Bai. Eta hori, mira, justo lehenengo, azten da bestia, eta esaten da, don't tell me of your travels, your emotional grief, taking the sight, the sorry sleep, don't talk of true love, unscrew your frown, enjoy the entertainments of nighttime town. Vale. Básicamente, filologoa naiz, baina zuk itzulik. Básicamente, esaten duena da, esaten duena da, gudan ez dagoela sentimenduetarako espazioa edo. Espaziorik. Eta, gero baita, justo baita, urrengo esaldian mentxoratzen du baita, nola militarrak joten dira putetxetara, egun libretan, como bere gizontasuna edo demostratzeko edo tal. Eta, bueno, enjoy the entertainments of nighttime town hori alusio egiten dio. Eta, bueno, a ver, egon daiteke hemen hasta la saciedad, en plan, esplikatzen zergatik bai, ez, baino... tal, baina, bueno, badaukagu baita bere 2024ko proiektua dela Jordi Grip, bakarkako proiektua, eta, bueno, hortik badugu baita portada dela
Hori, bueno, kabalkade portada erakutsi dezakegu dela Black Mirroren portaden bat. Wow, amalgama de movidas. Ezin dut azaldu hau, sin más. Kalamu historikoa. Kabalkade albuma. Eta gero badago The New Sounden portada dela bere proiektu bakarkakoa. Hori polita da. Eta hau polita da dela, a ver, Hostia, oso polita da hori. Toshio Saekiren ilustrazio bat. Bai. Horrelako ilustrazio motak egiten zituen. Beste japones bat lepoak mozten. Bai. Eta, bueno, badauka ilustrazio badauka ilustrazio asko non agertzen dira emakumeak, pues, gizonen buruak mozten edo Bai, gizonei klabo bat sartzen buruan, Bai. muchas movidas muy Hostia. guapas. Eta, bueno, badauka baita beste mota horretako beste ilustrazioak. Eta, bueno, disko bat atera zuen, azaroaren erdialdera, osea, bueno, pasaren urtekoa, Bai. baina, bueno, duela urte bat, más o menos. Eta The New Sound deitzen eta diska. Eta, bueno, Black Mirroren antzekoa da, azkenean, badauka, hori, jazzaren influentzia, rock progresioaren influentzia, eta baita saltsaren influentzia. Muy raro, baina muy guapo. Eta, bueno, entzungo dugu Holy Holy abestia. De lukos. Medele. Dino, edo zu zebai proposatu? Bueno. Guapísimo. Entzun dugu abestia. Eta komentatu dugu, entzutenarekin bitartean, nola? Notez iturrek izan du. Tirudi, uste nuena, baino zaharragoa da. Bai. Kojona. Ez que normalean aurreko demoralian ezen entzuten, esaten genuena. Pues corte eta entzuten gara desde el momento de... ikusi dugu, Berdin da. no vas a hacer un puto corte. Eta, bueno, Horrengorako kontuan dizin ibili. diska honetan, Jordi Gripena bestiak dira bakarrizketa batzuk. Osea, protagonista bat dago, megalomanoa den eta narcisista izugarria den protagonista bat, vale? Eta... Toda super raro. Sí, nahiko, está muy guapo, ¿eh? Bai. O sea, bueno, Baina, a ver, o sea, arraroa da. guapo daiteke, baina arraroa da. Arraroa da, bueno, bai, venga, vale. Te la compro, arraroa da. Baina dao, dira como hori, narcisista baten bakarrizketa edo pentsamenduak, vale? O sea, da bere buruan, movidak pentsatzen, no seke, bere desioak, bere keskak eta movida guapa, no? Eta, me llaman. Eta, disko honetan baita, maskulinitatea kritikatzen da, eta justo boteretsuen edo itxura mantendu behar duten pertsonen maskulinitatea. Bai, los que se paran en Moyúa, ¿no? Básicamente, a ver, los que se paran en Moyúa edo los que viven en el barrio Salamanca. Vale. O sea, vale, arbatu. Orain bai, ezta? Bai, orain bai. Claro, Madrideko referentzia Hombre. había que tirar. Eta, bueno, justo abeste honetan, hasieran planteatzen da eszena bat, non emakume bat hurbiltzen da gure protagonistaren ondora, eta gure protagonistak, como que esaten du, badakiela, emakumea bere eskuetan, como que harrapatuko duela, ezta? Como que ligatuko duela emakume horrekin. Eta, bueno, gero ikusiko dugu nola, hau ez da egia. Eta zen como kareta bat. Eta urrengo zatian esaten du nola. Bera oso famatua den, jende guztiak ezagutzen du bere izena, eta da como una eminencia, en plan, incluso yihadista que ezagutzen dute. Hori esaten du? Mundu guztiak, bai. Eta hau esaten du, hau kurioso da, eta esaten du Andrew Tate, badak zuen horren Andrew Tate, bai. Andrew Tate, entrevista baten edo, esaten zuen, yihadistak edo ISISek, berarekin ados zegoela edo alguna movida así. Referentzia. Eta hartu zuen hori referentzia. Ez que badauka referentzia asko. Es muy friki. Duela gutxi, orain aipatu duzu Andrew Tate, agertu zaite ezakit TikToken edo Instagramen edo ezakit non, tipo bat konparatzen duela edo, bueno, egiten duela como joku bat, uste dut, biali nizuela
igual zuei ez dakit. Hartzen duela, como pertsonai publiko bat, eta konparatzen du bere diskurtsoa The Office telesaileko pertsonaia batekin. Orduan jartzen du, berak aipatzen du esaldi bat, eta zuk esan behar duzu, ea baden edo Andrew Tate edo Dwight Schrute. Hori bada. Eta egiten du beste bat Donald Trumpekin eta Michael Scottekin. Eta da, zegoen baita super zaila konparatzeko. Hitleretakin West. Egia, nik Egia hori da. ikusi nuen. Hori bai, Hori bai zuk ikusi bai. nuela. Ba, Oso ondo. Pues gomendatzen dugu jende raroari. Beste Black Media entzutea. badakizu ze beste diskan aipatzen den edo kritikatzen den maskulinitatea eta hori guztia. Joy as an act of resistance, como hilau, ez neukan pentsatuta honi buruz hitz egitea, baina bai, bueno, askaritz egin da, bueno, Joy as an act of resistance, Idols taldearena. guapo. Ahora, a ver, zoom hori. Orain un close-up. Guau, txoin, Zoom. Aldatu behar duzu igual... Naia? Ah. Wow! Joan ez egutxe eskatzen dugun, Hori, abesti askotan hitz egiten du, ba, nola abeslaria bera armairutik atera zenean, eta nola bera edukatu den balore batzuetan, eta nola zu gizon bat izan da ezin duzula negar egin, eta ba, guztiok ezagutzen ditugun balore horiek. Eta nola berak ez du defendatzen, eta nola atera den aurrera, ere hitz egiten du razismoaz, eta Eta Homer Simpsonez hitz egiten du. bai, eske atzetik dago como Homer Simpson arraro bat. Da Suiza, oso da Suiza. Da Suiza. Da Suiza, bai. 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 Eta, bueno, guai dago diska hau, ze... Nahoma. Nahoma. Hemen barruko funda honetan agertzen dira letrak, osea, letrak agertu beharrean agertzen dira pues como mezu batzuk eta nola tipoak zergatik idatzi zuen disko hau. Adibidez daukagu hemen motz Love Song eta jartzen du For Beth, I'm in your arms. Samaritans jartzen du I love you brother, it's okay to cry. Eta hori guztia, diskazo, entzun. I'm scam. Eta hori, Bai, eta hau baino lehen, ezagutzen ditut. entzun, Never Fight a Man with a Man Perm, with a Perm, Danny Nedelko, I'm Scam, bai. I'm Scam. Beste ematen entzun dut, baino Rottweiler. Ni gertatu zitzaidan Ja, disko ja, honekin, ateratzen zela... Egia esan denboraldi honetako Nahiak jarri. gure kritika nagusia nahiak ekarriko du. Baina, bueno, esan Ez dago dute agian. zer esan nahia, baina zu emakumea Ai, zara. ai. Etorri alzara podcastera, noiz bait. ja. Claro. Osa, baina badakizu nondi datorren gauza hau? Osa, ez da berez, ez dugula erreferenterik, baizik eta oso desastre garela, norbait gonbiatzeko, eta astean zehar hasten zaigula. Osa, de hecho, aste honetarako nahi genituen deitu grafestakoak, baita. Haber lutzerik daukagu. Ni gustatuko litzaidak, Bai, hombre, noski baietz. bueno, bai. Gaianen nik eman nahi nuen gomendio bat amaitzeko podcastarekin, ze gaur 8 Kompromisoa. ez, gaur 8 diska aterako du YouTubeen Juancho Arakamak. Ah. Vale, Claro, orduan, igual urrengo astean ekartzen dugu podcastera, abesti Juancho Arakama, bakarra... ekarriko du? Juancho Arakama. Ez, diska bera, joder. Qué guapo, Eta, pues, gainera, egonda Grinding Radio komentatzen zegatik ez dituen jarriko Spotifyen bere diska, kendu ditu alako azken egunetan. Eta, bueno, abestiak ekarri, porque entzun duan bakarra eta atera duen bakarra diska honetakoak egiten dio kritika zorrotz bat eneko goiari azkenengo minutuak. Guapísimo. Eta hori, pixkat express, pixkat fast food. Ondo. Bueno, justo gaurkoan. Esan dugu Bai. 30 minutuko programak ingo Bai. ditugula, eta 30 minutu daramagu. Bai. Eta gehiago ez luzatzarren, eta emakume referenteak bilatzera joateko. Bueno, jo que se, batzutan txiste honak ez dira ateratzen, batzutan txiste txarrak ez da badira. Bai, nahi gotza. Esen ona. Eta hori, pues, hurrengo astean ikusten gara, ezta? Espero dugu. Bai.
Bueno, nik ez naiz egongo, Ja, Ja, de planteatu behar primeras. dugu hori. Bueno. Baina, bueno, horrela ez dute ematen Azar, txapa. nik azarrak dauzkat. Gaur eman dut txapa, ba, hiru... Ba, zo jendeari gustan zaiola txapa entzutea, zure txapa entzutea. Que ba. Bai, Ah. ustu baietz. Seguro baietz. Eta hori, Aitor eta Biokoa zurain Faku Diaz ikustera tita batean. Aber iristen garen. Paku Diaz eta Xabi Daura. Xabi Daure konfirmau? Bai. Oz! Emakume asko. Eta beste neska bat, baina ez dugu goratzen izena. Irene Minogaz? Izan daiteke, Tremenda. Pagazarekin hitz egin dut, izan daiteke, Hori da, behatu dut bestia. azkar baten, hori dago, pues, izan da podcast hau, La Llama Estudioko podcastean. La llama. La bai. Llama Store da Bartzelonako umore denda bat, umore Bai, liburutegi. Faku Diazek igo du Irene Minobaz eta Ba, Xabi Daurarekin. Bagoaz, orduan. Bola. Osea que... Bueno, Lazer bat ekipo, aste guztietan bezala. Bai, barre. Ahí está. Jordi Ruiz, Jordi. katalan horra.